Kaixo, Maialen Cespedes naiz eta nire bigarren adibidea Canva kartel batekin egina dago. Honen bitartez, informazioa ikaslei helaraziko diegu eta beraiek guri atzera elikadura bidaltzeko beste modu bat ahots grabaketa izan daiteke. Hori egiteko Clipchamp aplikazioa, onlineko aplikazioa erabili dezakegu. Honen abantaila oso komunikazio erraza dela eta bidaltzeko erraza. Hau irakasleari bidali eta irakasleak jaso egingo du. Gainera oso pertsonala izan daiteke ikasleak egindakoa bai da. Mila esker.